Bai, posik nago, batez ere txanda pasa ditudalako, baina bai, nola egin dudan manga azkenean estrategikoki eta mentalki eta niretzako hori askoz garrantzitsua da, eta bueno, batera dator beti manga pasatzeaz, baina bueno, oso posik. Bai, oso ondo hasi naiz eta pizkanaka puntu gehiagon bila egon naiz, eta aukera bat izan dut, eta justo ia gutxigatik, pentsatzen nuen egingo nuela, baina azkenean ez dut egin, eta bueno, txandaren amaiar arte hori ibili naiz lanean, dena kubrituta izateko. Nire helburua da pausoz jatea beti bezala, manga bakoitza lan asko egin behar da manga hori pasatzeko, beraz, hurrengoa prestatuko dut, eta espero dut horrela jarraitzea lan berdinarekin. Hau holarek,